Egunon guztioi, ni Garazi Matos naiz, traumatologiako 5. urteko residentea, eta Vicente Garziarekin batera aurkezpen hau prestatu dut gaurko saio kliniko orokorrerako. Saioan, zirugia ortopedikoan eta traumatologiako antibiotikoen profilaxiari buruz hitz egingo dugu, eta atzo Euskararen eguna dela eta saio kliniko orokorra euskaraz egingo dut. Dena den, diapositiba gaztelaniaz egongo dira guztiek jarrai dezazuei. Aurkibidean ikusi dezakegu nola banatu dudan aurkezpena, lehenik eta behin sarrera txiki bat egingo dut, eta gero jarraian, Osi Arabako antibiotiko profilaxiaren gideak zer esaten duen aztertuko dugu, eta bukatzeko, evidentzia zientifikoak zer esaten duen ikusiko dugu. Bukatzeko etxera eramateko 4 puntu aipatuko ditut, eta galderetarako denbora egongo da amaieran. Antibiotiko profilaxia gaur egun zirugia modernoaren oinarrizko zutabetako bat da, baina bere jatorria nahiko berria da zirugiaren historiaren luzera kontuan hartzen badugu. Zergatik existitzen den eta zergatik jarraitzen dugun erabilera egokiaren inguruan eztabaidatzen ulertzeko 19. mendera bidaiatu behar dugu. Eta garai hartan infekzio kirurgikoak heriotza arrazoirik ohikoenetarikoa baitziren. Hemen ikusten dugun margolan honetan, margolan hau da Roberto Mena, eta fondoan ikusten dugun gizon hori Semmelweis da. Bienako ospital orokorrean dago oinarrituta margolan hau. Eta hainbat mediku ikusten dira kuadroan, eskuinean ikusten dira batzuk eskua garbitzen eta eskerrean baita. Eta esku garbiketa hori, esen erritual simple bat. Semmelweisek kaltzio hipokloritoz garbitzea agindu zuen, ura eta saboia pentsatzen zuen ez zirela nahikoak usaintzarra eta berak deitzen zituen partikula kadaberikoak kentzeko. Eta neurri simple horrekin hilkortasuna izugarri murriztu zuen. Garai hartan, mediku askok uste zuten eskuak ikusmenez garbi baldin bazeuden, mikrobioi hori nahikoa zela. Eta Semmelweis ideia horrekin izan zen nahiko iraultzailea eta erradikala. Eta garai berean, bakuntza jasotzen zuten pazienten 40% hiltzen zen bakuntza osteko infekzioen ondorioz. Beraz, Semmelweisek aztertutako ideia nahiko iraultzaile esan zen kasu horretan. 1850ean, Semmelweisek eta batez ere Joseph Listerren lanek ekarri zuten mikroorganismoak infekzioen eragilea zirela ulertzea eta antisepsi tekniken bidez prebenitu zitzezkeela. Ondoren, 20. mendeko erdialdean, iritsi zen antibiotikoa batez ere penizilinak, eta penizilinaren aurkikuntzarekin eta zabalkundearekin ere, gai honetaz nahiko ikertu zen. Aurrerago, 50 eta 60ko hamarkadetan hasi ziren sistematikoki aztertzen antibiotikoen erabilera bakuntzan. Eta aurrerago, 1971ean, Burkek frogatu zuen antibiotikoa kontaminazioa gertatu baino lehen ematen bazuen, infekzio kirurgikoak eraginkortasunez prebenitzen zirela. Eta horrek bi kontzeptu argi bananduz bereizitu zituen, alde batetik tratamendua eta beste alde batetik profilaxia. Hemendik aurrera, 70 eta 80ko hamarkadetan, gaur egun ere indarrean dauden printzipioak ezarri ziren, 3 printzipio nagusi ezarri ziren. Alde batetik, antibiotikoa profilaxi modura soilik eraginkorra dela. Ebakuntza ebakia egiten den unean, ehunetan kontzentrazio egokia baldin badago. Helburua ezen infekzioa sendatzea, baizik eta Ziaroka karga bakterianoa murriztea, eta profilaxia tresna eraginkorra da, baina arriskuak ere baditu, eta hortaz, modu hautatuan, estandarizatuan eta evidentzian oinarritua erabili behar dira. Gaur egun, lehen ikerketetatik 60 urte igaro dira, eta eztabaida ez da profilaxia eraginkorra den edo ez, hori argi dago eraginkorra dela. Baizik eta nola optimizatu eta noiz den benetan beharrezkoa eta nola ez gaiestu gehiegizko erabilerak sortu aldituen erresistentziak. Horregatik, zirugiako antibiotiko profilaxia eraginkorra dela frogatu da, zirugiako zaurien infekzioa prebenitzeko eta kontrolatzeko, profilaxia infekzioa izateko probabilitate handia denean
eta ondorioak oso larriak direnean dago adierazita. Horregatik saio honen helburua errebisio bibliografiko bat egitea da gehien bat traumatologiako arloan. Eta puntu honetan galdetuko duzu zer egiten duen traumatologo batek antibiotikoei buruz hitz egiten. Oso garrantzitsua da, hemen aipatuko ditut sei puntu niretzako garrantzitsua direla. Lehenengoa, gure infekzioak naiz eta gutxi izan, zuntzikorra direlako, gu daukagu tasa bat 0,3 eta 10% artean, 10% izaten da haustura irekietan, gehien bat, eta honek eragiten duena da, prodesinfekzio batek ebakuntzan hitz egin behar ditugu, inplanteak kentzea, ospitalaratze luzeak, eta horrek kostu humanitario eta ekonomiko handia du. Bigarren arrazoi bat da, biomaterialak eta gorputzarrotzekin lan egiten dugulako, jartzi dugu plakak, hiltzeak, torlojuak eta mikroorganismoek biofilma sortzen dute. Eta orduan, prebentzio askoz ere eraginkorragoa da tratamentua baino. Hirugarren puntua, badauzkagulako interbentzio luzeak eta konplexuak, eta horrek intraoperatorioko kutsadura arriskua asko handitzen duelako, traumatologian paziente asko dauzkagulako arrisku faktoreekin, profilaxia ondo eginda badago, pronostikoa errotik aldatzen duelako, eta azkenean prozesu erraz, merkea eta estandarizagarria delako. Eta horregatik orain aipatuko dut, Auzi Araban daukagun gida klinikoa. Azkenengo errebizioa izan zen azaroaren 24ean, azkenengo eguneraketa. Eta, joango naiz, hasieran, hau ulertzeko, ulertu behar dugu 3 multzo daudela, 3 prozesuaren arabera, 3 multzotan jartzen ditugu. Bat, prozesura garbiak, beste batean, bigarrena, garbi kutsatuak, eta azkenean zikinak. Gure gidak esaten duena da, prozedura garbia denean, ez dela beharrezkoa profilaxia egitea. Baizik eta, arrisku faktoreak baldin badaude. Arrisku faktoreak 2 multzotan bereizten dira, alde batetik pazienteen arrisku faktoreak, eta beste alde batetik prozedurak dauzkanak. Pazienteneak izan aldira adina, obesitatea, erretzea, eta prozeduren faktoreak izan aldira odol galera, ebakuntzaren iraupena, eta abar. Orduan, baldin eta arrisku faktore bat baldin badago, gure gidak esaten duena da profilaxia egin behar dela, kasu hauetan. Kasu garbi kutsatuetan eta kutsatuen kasuan, gure gidak argi esaten du, bai da beharrezkoa profilaxia egitea, eta zikinetan ez dugu profilaxia egingo, baizik eta tratamendu antibiotikoa. Beraz, lan honetan 3 multzei buruz hitz egingo dugu. Garbietaz, garbi kutsatuetan, ez eta kutsatuetaz. Orain aipatuko ditut guk egite ditugun prozedura garrantzituenetan gidak zer esaten duen profilaxia antibiotikoari buruz. Lehenengo hau da, itxitako hausturen erredukzioa, ez badugu osteosintesia jartzen, hau da, bakarrik egiten badugu erredukzioa. Kasu hauetan profilaxia ez dago gomendatuta. Baizitek eta arrisku faktorerik ez badago. Arrisku faktore bat baldin badago, bai dago gomendatua profilaxia egitea. Egiten dugunean osteosintesi materiala kentzean, hor ere berdina esaten du, ez dago gomendatuta profilaxia egitea. Gero, haustura itzietan osteosintesia jartzen dugunean, hemen argia da, bai egin behar dela profilaxi antibiotikoa, errekomendagarria da egitea cefazolina 2 gramorekin, baldin badauka arriskua infekzioa ukitzeko sarmekin, teikoplanina jarri behar da cefazolinarekin batera, eta baldin badago bazilo gram negatiboa kutsatzeko aukera ere gentamicina jartzen du. Kasu honetan, ebakuntza ez da gero, zirugia ondoren, ere esaten du profilaxia egin behar dela cefazolina gramo batekin 24 ordu gehiago. Normalean guk egiten duguna da 8 orduro 3 dosi jarri ebakuntza eta gero. Hasten da ebakuntza bukatzen denean 8 ordutan eta horrela 3 dosi.
Haustura irekietan, gidak ere hau esaten du, guztilo bat eta biren kasuan cefazolina bakarrik jarri behar dela nago, guztilo hiru kasuan gentamicina ere jartzen dugu cefazolinarekin batera. Eta ondoren, ebakuntza ostean, hogeita lau orduko, aurrekoaren berdina, hogeita lau orduko antibiotikoa eta guztilo hiru denean, 72ko antibiotikoa jartzea gomendatzen du. Artoplasten kasuan, protesietan, ere berdina. Cefazolina 2 gramo lehenago, teikoplanina eta gentamicina segun SARM edo bacilogran negatibo kutsatuta baldin badago, eta ondoren ere cefazolina gramo bat 8 orduro, urrengo 24 ordutan. Bizkarrezurreko zirugian berdina aipatzen du, eta azkenik amputazioetan gomendatzen du amoxizilina klabulanikoa cefazolina beharrean, eta gutxienez 24 ordu mantentzea ere gomendatzen du. Orduan, hemen ikusi dugu gure gidak zer esaten duen, baina gure evidentzia zientifikoak zer esaten duen aipatuko dugu orain, aztertuko dugu. Antibiotiko profilaxia zirugian eta bereziki ortopedia eta traumatologian evidentzia sendoak babesten du eta ebakuntzaguneko infekzioak saihesteko. Batez ere, haustura irekietan eta implanteak dituzten prozeduretan. Bibliografiak lau multzo nagusitan banatzen ditu indikazioak, alde batetik haustura irekiak, beste alde batetik haustura itziak, beste alde batetik artroplastia, eta hurrengoa bizkarrezurreko zirugiak. Hasiko gara haustura irekiekin. Aipatuko dut horrela azkar zer diren haustura irekiak. Eta hausturak dira azal eta azpiko egitarauen hausturak direnean, eta hezurrak kanpoaldekiko komunikazioan jartzen duenean. Haustura horiek funtsezkoa da, haustura horietan funtsezkoa da tratamendu azkarra eta zehatza egitea, zeren arrisku nagusia da infekzioa. Haustura irekietan dituzten pazienten ondorio nagusiena da lehenengoz infekzioa arriskua handitzen dela, ehun biguinen kaltea eta haustura inguruneko baskularizazioaren kaltea. Hemen errapaso azkar bat egingo dute haustura irekietan, badezpaderen norbaitek ez dakien klasifikazio hau, guztilo bat da zauria zentimetro bat baino gutxiagoko azalera daukanean. Guztilo 2 izango da zentimetro bat eta 10 zentimetro azalera bitartean, eta guztilo 3 10 zentimetro baino gehiago denean. Aipatzekoa da ere, kombinuzio oso handia dagoenean, naiz eta zauria txikia izan, ja direkto guztilo 3 da. Orduan, tratamendurako hori oso garrantzitsua izango da ere, behan dagoen hezurraren kalitatea eta haustura jakitea. Eta baldin badago, basoen afektazioa baita guztilo 3C da. Orduan, hau ikusita, bibliografiak esaten duena da, haustura irekietan, tratamendua hasi behar dela lehenik eta behin, egin behar da bereziki estaldura kirurgikoa lortzen denean, ez da gomendatzen 24 ordu baino gehiago luzatzea, naiz eta 3. Motatakoa izan haustura irekia. Eta 7 eta 10 eguneko tratamendu luzeek ez dute infekzioa gutxitzen. Hori argi esaten du bibliografiak. Orduan, ze antibiotiko erabiliko dugu kasu honetan, guztilo bat eta bigarren kasuan cefazolina 2 gramo 8 orduro, eta guztilo 3 denean cefazolina gehi gentamicina. Baldin badaukagu lokatzez edo lurrarekin kutsatutako zauriren bat, penicilina ere gomendatzen dute. Bigarrena, haustura itzietan, osteosintesia jartzen dugunean, erakunde zientifikoek profilaxia gomendatzen dute oso arrazoi nagusia delako infekzio sakonak eta azaleko intzidentzia nabarmenki murrizten duelako. Baina honetan bai daudela nahiko konforme eta dosi bakarra jartzen dute, esate dute beharrezkoa dela preoperatorioan. Hori nahikoa da, ez da ebakuntza bukatzen denean, ez da jarraitu behar antibiotikoarekin. Artroplastin kasuan, ere berdina esaten dute, profilaxia estandarra da, cefazolina dosi bakarra, eta honetan bai esaten dute garrantzitsua dela dosi hori jartzea 60 minutu lehenago. Ebakuntza hasten garenean, ehunetan kontzentrazio egokia egon dadin. Eta hemen bai esaten dute
sans kolonizazioa baldin badago, bankomizina erabiltzea, baino ez efazolinarekin batera, baizik eta bankomizina bakarrik. Eta beta-laktamikoekin alergia larria daukatenean ere, bai bankomizina bakarrik. Badaude estudio batzuk esatu dutena, cefazolina eta bankomizina gehitzeak ez duela infekzioa gutxitzen, eta bigarren mailako efektu handiak sortu ditzazketela. Azkenik, bizkarrezurreko zirugiako gomendioak berdinak dira, cefazolina dosi bakarra. Bankomizina kasu honetan ez da lehenengo aukera kasu hauetan, arrisku handia dagoelako infekzio sakonak eragiteko. Eta bakarrik jarriko dugu bankomizina, beta-laktamikoekiko alergia larria dagoenean. Eta berdina, ez dute gomendiatzen profilaxia zauria ixtearen ondoren luzatzea. Aipatutako lau taldeetan, gomendio bera aipatzen da, noiz redosifikatu behar dugun. Eta bi irizpide argi daude. Bat, ebakuntzaren iraupena 4 ordu baino gehiago denean, eta odolgalera handia dagoenean. Odolgalera handia hitz egiten dute litro terdi eta 2 litro inguru. Eta berdina, bukatu behar da antibiotikoa zauria izten dugunean. Orduan, ikusi dugu ze indikazio den, baino ze ondorio kaltegarri daukate jarraitzea antibiotikoekin. Zirugian, antibiotiko profilaxia hainbat efektu kaltegarri ere egin dizake, eta nabarmenki handitzen da 24 ordu baino gehiago luzatzen denean. Hauek dira aipagarrienak, jango naiz banan horrela pizka bat azaltzen. Klostridiumen eragitako infekzioak, arriskua asko handitzen da profilaxia 24 ordu baino gehiago mantentzen denean, eta 72 ordu baino gehiago mantentzen denean ere, dauka 3 aldiz arrisku gehiago honen infekzioa eragiteko. Beraz, ez da bat ere gomendagarria. Bigarrena, genitxurruneko insufizientzia bereziko lotuta dago bankomizina eta aminoglukosidoak jartzen direnean, eta are gehiago hauek biak elkarrekin jartzen direnean. Erresistentzia antimikrobianoak, antibiotikoen erabilera luzatuak bakteria resistentzien selekzioa sortzen du, eta hau arazo sanitario oso larria da, eta horregatik ez da gomendagarria ere antibiotikoa gehiago luzatzea, 24 ordu baino gehiago luzatzea. Eta beste batzuk, erreakzio alergikoak eta larruazalekoak, flebitisa, traktu intestinaleko sintomak eta hipotentzioa, besteak beste. Bi aipamen azkar antibiotiko lokalei buruz. Azken evidentziak adierazten du teknikak, adibidez bankomizina hautzak eta antibiotiko perlak, honakoa lortua dutela. Ingurune kirurgikoan infekzio sakonen intzidentzia nabarmenki murrizten da. Bereziki, aipatzen dituzte bi prozedura, haustura irekiak eta bizkarrezurreko zirugiak. Guk asko erabiltzen ditugu, batez ere bizkarrezurreko zirugietan. Eta segurtasun profila ona da, odoleko efektu sistematiko gutxi dauzka, ez du erresistentziak handitzen, eta ez du tokiko toksikotasuna edo ehun kalte esanguratsurik eragiten. Eta gainera, ez du atzeratzen ezur konponketa edo fusioa. Hori oso garrantzitsua da guretzako, zeren kasu hauetan normalean ebakuntzak egiten ditugunean ezurra buskatuta dago, eta hori da gauza garrantzitsu bat. Eta azkenik etxera eramateko 4 mezu, ez dago onurarik profilaxia zauria ixteko ondoren luzatzea, ez du infekzioa gutxitzen eta bai ordea efektu kaltegarriak handitzen ditu. Antibiotiko profilaxie estandarra cefazolina 2 gramo da, eta ebakuntza aurretik 60 minutu lehenago, eta redosifikazioa egingo dugu, ebakuntzak 4 ordu baino gehiago irauten badu, eta litro terdi edo 2 litroko odolgalera dagoenean. Antibiotiko lokala segurua eta eraginkorra da, infekzio sakonen tasa murrizten du, ez du fusioa edo ezurraren sendaketa atzeratzen, eta honetarako ez da toksikoa. Hau da erabili dudan bibliografia, eta eskerrik asko. Orain edukiko dugu denbora bat, galderaren bat baldin badaukazu edo.